Gaur, ekitaldi hau Odeiren agurra izatea gure genuke, eta halaber, elkartasun omenaldia ere zuentzat. Bidean, lagun izan zaituzteguntzat. Hunkitu gaituzunentzat gure samina, eta Odeiren bilaketa eta heriotzaren aurrean gure txipena zuena egin duzuenentzat. Odei, we followed you on your last journey from Antwerp to Badakau. But I always wanted you to stay in Antwerp. After you accepted the internship offered by the Basque government and started working, it was very soon clear to me that you were a very special man. You were very intelligent and talented. A very kind and open-minded person looking to use your talents to build a better world. Galdakako beste mutiko baten antzean ezi eta hasi zen, zuen seme alabeen antzean. Plaza Gorrian jolastu. Herriko mendietan ibiltzen, Pepetotik, Arantzietik, Santamainetik. Kirola zea zen, kirol zalea zen, eta gustoko zuen futbola. Igeria egitea, kiroldegira joatea, frontoian aritzea. Beti izan zuen ezagutzeko jakin mina, personak, gauzak, tokiak. 23 urte zituela, etxetik kanpo bere burua prestatzen jarraituko zuela erabaki zuen, baina argi zuen. Beti bere herrira itzuliko zela. Ama, orain biziko naiz. Esan zigun behin, Anberesera joan zen, eta 7 hilabetean zoriontsu izan zen. Naiz eta lagun bat galdu dudan, eta berriz ere ez duela ikusiko jakin, badakit, gurekin jarraituko duela betiko zuei esker. Zuen berotasun eta esfortzuari esker. 2 urte eta 4 hilabetez jardun dugu. Hasieran haren desagerpena sinestu ezinik, eta onderen desagerpenaz jabeturik tinko bere bila. Eta hori guzti hori zuei esker izan da. Gaur hemen zaudeten guzti hori esker, eta etorri ezin izan dutenei esker. Odei bizirik irango du gure gogoan, eta gure bihotzean izango du betiko. Eskerrik asko, herrikideok, eskerrik asko, bihotz.